Ongi etorri Zarak eskolara, sartu gurekin! Ni Maite Jaio naiz eta zuzendaria naiz. Ni Izaro Biteri naiz eta eskolako idazkaria naiz. Ni Aina Garzia naiz eta haur hezkuntzako irakaslea naiz. Ni Ametsantzia naiz eta lehen hezkuntzako irakaslea naiz. Bueno, gure eskolan haur hezkuntza eta lehen hezkuntza mailan erakutsiko ditugunez, eta dakizun bezala, matrikula garaia aztear dagoenez, gure eskolako espazioak eta ezaugarriak aurkeztuko dizkizuegu. Eskola honetan Montessori metodologia erabiltzen dugu. Horrekin, haurraren garapen naturala, autonomia, sormena eta trebetasun sozialak garatu nahi ditugu. Horretarako, eskola ingurune egituratu eta prestatu bat sortu dugu. Eskola txiki bateko haur hezkuntza gela batek hurbiltasuna eta gozotasuna transmititzen du, haur bakoitzaren behar eta ritmoi arreta eskaintzeko moduan antolatuta. Espazioa funtzionala eta malkoa da jarduera ezberdinak egiteko eta autonomia sustatzeko. Gela eremu txikietan antolatuta dago. Lehenik eta behin, hemen harrera eta espazio lasaia dugu. Bertan, haurrek haien txamarrak eta zapatilak izten dituzte gelara iristen direnean, eskolara etorria lasai bat izateko. Hemen, asanblada guena daukagu, leku eroso eta lasai bat da, alfombra batekin haurrek nahi duten lekuan ezertzeko, eta bertan talde dinamika, goizeko asanblada eta ipuin kontaketak egiten dira. Jolas librea eta eraikuntza gunea ere badago. Bertan blokeak, puzleak, autoak eta bestelako material manipulagarriak erabiltzen dituzte haurrek euren kabuz esploratzeko. Hemen, jolas simbolikoaren txokoa daukagu, haurrek sukaldearekin, mozorroekin eta panpinekin jolasteko. Hemen, ipuinen eta lasaitasunaren txokoa daukagu, ipuinez, kusinez eta argi gozoez apainduta haurrek atseden hartu nahi dutenean edo bakarka egon nahi dutenean erabiltzeko. Azkenik hemen arte eta sormen txokoa daukagu, mailami bat da, non bertan eskuzko tailerrak eta marrazkiak egiten dituzte. Hau psikomotrizitate gela da, haurraren garapen integrala sustatu ahal izateko gorputza eta mugimenduaren bitartez. Bueno, hemen komunak ditugu eta ikustezak izan bezala, jenerik ez dute. Eta haiei egokituta daude, nahi dutenean autonomia etor daitezen. Gogorarazi nahi dizuegu jantokian menu desberdinak ditugula haurren behar desberdinetara egokitzeko. Kanpo espazioarekin jarraituz, beharrezko lurzoroa daukagu lorategi osoan zehar. Horrela, haurrek naturarekin kontaktu handiagoa izango dute. Horrez gain, hortu bat eta oilotegi bat sortu dugu, horri buruzko ikasketak egiteko. Gainera, aisialdirako hainbat eremu desberdin daude. Eta haien ordutegia dela eta haurrak goizeko 9:00etan sartzen dira eskolara eta ordu batak eta laurdenetan irtetzen dira, jantokira ez doazenak. Hala eta guztiz ere, haien ordutegi finkoa emango dizuegu klaseak hasten direnean. Ikusi duzuen bezala, eskolatik busgeltokira oso ibilip dela burra dugu, eta gainera irakasleek aurrei lagundu egiten diete. Bueno, orokorrean datuei erreparatu diegu eta ikusi dugu euskara hizkuntza gutxitu bat dela eta hortaz, eskola gizara hizkuntza hori sustatzeko filosofia jarraitzeko beharra ikusi dugu. Beraz, horren aria jarraituz, gure eskola ereduko izango da, baina egia da, lehen hezkuntzako eta haur hezkuntzako haurrek ez dutela euskararen erabilera berdina egingo. Eskolan hainbat plan desberdin ditugu.
Horietako bat harrera plana da. Bertan, etorri berriei harrera egokia egin ahal izateko jarraibideak islatzen dira. Harrera planaren zati garrantzitsuenetako bat egokitzapen handia da. Bertan, haurraren eta txikimendu irudiaren arteko banaketa osasuntsu bat bermatzen da. Ezinbestekoa da haurraren eta txikimendu irudiaren arteko etengabeko banaketa fisiko zein afektiboa. Beti ere haurraren erritmoak eta beharrak errespetatuz. Horretarako, pixkanakako sarrerak egingo dira, talde txikietan eta banakako arreta sustatuz. Guretzako oso garrantzitsua da irakaslearen eta gurasoen arteko elkarlana. Horretarako bilerak aktiboki egingo ditugu. Eta posta elektronikoaren bidez eta mugikor zenbakiaren bidez gurekin harremanetan jar dezakezue. Eskerrik asko bihotz-bihotzez etortzagatik eta zuen interesagatik.